Egun ondan hoi. Niretzat atsegin handia da hemen hitzeitea eta erantzunkizuna ere bai. Nire aldetik kalkulu fallo txiki bat badago, esan nire kultura jaso, tradizional, moderno edo zeakoa nahi zen, baina nik ez nuen irudikatzen hainbesteko aforoa, eta hori behin formatu honetan egon da nahola, hemen berean, baina hainbesteko zen artean, bai, jongo nauk eta zango jatzeoz, eta gero kontuatu naiz zein den formatoa, pentsatzen nuen iseriten egon nintzela, paperarekin, beste horretik ikarritut galtza puskatu, pentsatzen, ez dituk ikusiko, hau, ez da moda, puskatu egin zaizkit, ez da, eta pentsatu, ez da ikusiko baina azpian, eta behira, baina hemen hau zuen erdian. Irakasleak zarete eta pixka pedagogia pixkat egiteko irakaslei ere, ez dute karri PowerPointik, uste dute PowerPoint gabe komunikatzen saiatu behar dugula ez beti, eta nik uste PowerPointa ere tresna oso interesgarria dela, ez da? Askotan zenbait gauza azaltzeko eta datuak eta mila gauza, ez da? Baina, horrela arreta gehiago jarriko duzue, beltzez jantzitako eta gaizki orraztutako persona honengan, eta ia hitzarekin bakarrik komunikatu beharko dut. Eta bizkat kezkatuta nago paperarekin neukalako gidoi txiki bat, baina hemen ez da papera ateratzeko momentua, eta hortik ere ez da berdin komunikatzen. Orduan saiatuko naiz, ezta? Uste dut, enfokatuko duela batez ere marko zabalagoa, ez da eskolaz ari gara, eskola garbi dago zein den gaurko helburua, behar bada, apur bat atzera joan eta markotik etorriko naiz eskolara. Iritsiko naiz eskolara, laster, guztuz, baina markotik, ez da. Atzo parranda txiki bat egin genuen, hemen bazaudet ustut batzukan izan zinetenetako batzuk, munduko herrialde indigenetako eragileekin izan dugu ikasturte luze bat, eta atzo zen amaiera ekitaldia eta bar. Eta tartean, agintariak eta ere gonbidatu genituen, eta etorri zen Bizkaiko zera bat, ardura, Eusko Jaurlaritzan ardura instituzionalak izan dako bat, eta laizter jubilatzea datorren bat. Eta momentu batean, pintxoa jaten ari ginela, apartatu ninduen, da esan zidan, Jon, kezkatuta nago. Kezkatuta nago euskararekin, eta zer gertatzen nahi zigun gizarte honetan, noragoa zen, eta susmoa daukat, datorkigula la tormenta perfecta. Ekaiz perfektua datorkigu, datozen 10 alditan, edo guztiz kontrakoa, zer gertatzera doa euskararekin, nola goaz, eta nora goaz, bi galdera desberdin dira, baina lotuak daude, ez da, nola goaz, nora goaz, gaur esan behar duguna esateko hor ere kokatu behar dugula marko orokor horretan, ez da. Euskararen inguruko eragiletza aspaldikoa da, ibaik ere aipatu ditu, tradizio elementu, eta bi berpizkunde egon dira gure aurretik ere, eta horiei buruz gehiago jakiteare komeni zaigu, eta bar, baina dena dela, ibilbide luze horretan, bereziki azken 60 urtetan egin dugu esperimentu sozial oso interesgarri bat, munduan oso leku gutxitan egin dutena, maila honetan, eta beste horregatik, are ginen atzo, munduko kontinente desberdinetako hizkuntza eragileekin ikastaro bat egiten, beste Euskal Herria delako munduan dagoen erreferentzia bakarretako, azken 50 urtetan, estaturik gabeko hizkuntza batek nola egin dezaken aurrera zenbait funtziotan. Asko egin dugu, ikaragarri egin dugu 60 urte hauetan, eta 60 urte hauetako ibilbideak egitura bat dauka, logika bat dauka, ulertu egin behar da, zergatik zen mutazio gertatu zen orko gure barne kontakizunean mutazio bat gertatu zela, eta gero, justu horretarako beharko nuke PowerPointa, ez da, adar sistema bat jarri dugu martxan, korpusa, hezkuntza, edabidea, eta adar horiek sustraiak dituzte,
beste kontakizun berritu bat, gizarte aktibazio bat eta erakunde aktibazio bat, eta bueno, logika hori jakitea komeni zeigula guri eta gure ikaslei ere bai, eta gaina ikaslei kontatzen zaienean oso errez hartzen dute, oso ustot relato hori egin dezakegula, baina ez gara hemen luzatuko. Kontua da, munduan oso aurrekari gutxi duen eta meritu ikaragarria duen, zentzu horretan, ibilbide bat egin dugula, eta hori denon meritua izan dela, ez? Askotan gure bakoitza dauka bere ikuspegi politikoaren ingurukoen meritua gehiago azpimarratzeko bestekoena baina izan da jende asko eta askoren meritua ikuspuntu politiko desberdinetatik eta jarrera personal desberdinetatik, ez da? Baina non gauden zeratzen badugu, galdetzen badugu, ustot zintzoak izan behar dugula aitortzean 60 urteko ibilaldi honek krisi zantzu aipagarriak dituela. Honetaz, hemen 5 minutuen esan beharko nuke, baina egin dira oso analizi sakonak, eta bentsa berriki azken urtean, niri tokatu zaite epaimaian egotea, eta 1000 eta piku horrialdeko tesio autoral baten Iñaki Urrebasok deskribatu dizkigu, inoiz baino hobeto hainbat gauza, ez da, ulertzeko nun gauden eta nun digatozen. Besteak beste, batetik gure ezintasun edo zailtasun estruktural ezagun hoi ez gain, zailtasun estrukturalak ez daukagulako, lurralde zatikatuta daukagulako, ez daukagulako estatu bat, eta demolinguistika eta demografia zaila daukagulako, eta hortik abiatu behar dugulako ezinbestean. Eta bestetik demografia, demolinguistika are zailagotzen duten migrazio prozesuak eta ditugulako, panorama oinarri zaila zapaltzen dugu. Eta bestetik, 60 urte hauetan egindako lan ikaragarria aurrera badoa ere, baditugu, mende berrian etorri zaizkigun kontrako faktore funtsasko batzuk, ez da, bereziki gizarte aldaketa eta gizarte mentalidade aldaketa eta txikimendu modalidadea eta oroar hipermodernitateak ekarri dizkigun balore berri hauek, zappingaren eta menuaren baloreak ez datoz erabat bat, nolabait gure bezaleko komunitate batek egin behar duen atxikimendu indar sendoarekin, tantaz mila adibide jarri litezke, baina hori ere zapaltzen dugun zoru berria da, eta bestetik teknologia aldaketak, ez dalako bakarrik teknologia aldaketa, delako gizarte aldaketa, teknologia aldaketa konsumo fragmentazioa dakar, eta konsumo fragmentazioak gizarte fragmentazioa dakar, eta horrek gure komunitatea alegina ere distortzionatzen du, eta igual gauza komplikatu egiek haren izazen denbora gutxian, bakarrik hori uler dezagur, ez da? Faktore distortzionagarri berriak ditugu, katalanak ere, ari dira esaten, hau globalizazioa, gizarte aldaketa hipermodernoa eta teknologia aldaketa espero gabeku bi faktore gertatu zaizkiola katalanari eta kezkatuta daude, gu jakina, kezkatuta egoteko asko zarrazoi gehiago dugula. Orduan, desafio handiak ditugu, gutako batzuk uste dugu hala ere, eta kontrako hitzaldi osoa pasa dezakegu, asko esaten horri buruz, baina pixka positiboa jarrita ere, aukera leio bat ere badaukagula herri moduan. Ekaitz perfektua, ekaitza badatorrela nolait ikusita ere, aukera leio bat ere badaukagula herri moduan, eta da, uste dut momentua dela hizkuntzari, euskarari, hizkuntza politikari buruzko aldi berri bat, aro berri bat martxan jartzeko. Uste dugu horretarako minbreak baditugula, pasa dugu azken 20 urte batzuk behintzat estrategiak lausotzen ari zitzaizkigula esaten eta estrategiak berriak formulatu behar genituela esaten. Uste hoia iritsi garela heldutasun maila batara estrategia berri horiek zein izan litezken formulatzeko, baina horrek eskatu behar duela herri akordio bat, bereziki, hemengo bi alderdi nagusien artean, orain arte gauza askotan elkarri harrika ibili diren bi kultura politikoen artean, akordio sendo bat behar dugula, eta gero baita ere beste kultura politiko, esan dezagun ez, abertzale batzu ere bidea eman bertzaiela hemen, ikusi zein diren haien marragorriak
behar badaien marra gorriekin modu inteligente batean jokatu, beste marra berdeetan jarri. Alegin eta determinazio politiko oso handia. Askotan, alderantziz egiten baitugu, beste marra gorrietan tematzen gara, konturatu gabe gure marra berdeetan daudela etorkizuneko gako nagusiak. Hor, operazio asko zabalago bat behar dugula, eta operazio horren baitan, datozela, hildo politiko handi batzuk martxan jartzeko aukera dagoela, torriko dela euskararen politikan. Politikan eta estrategietan, hau ezkar pasako dut, baina gizartea eta komunitatea ez badugu ulertzen biak garela, gizarte gara, euskal gizarte gara, eta gizartea determinatzen du muga batek eta zein diren hemen lan indarra saltzen dutenen. Horiek dira, hori gara euskal gizartea, hiztun komunitatea beste gauza bada, beste ente sozial bada, biak dira ente, bata lurraldetasunak eta botereak determinatzen du gizartea, hiztun komunitatea lurraldez gaindiko entitate bada, eta hori soziolinguistikan landu duen edonok dak hiztun komunitatea ulertu gabe ez dela, ezin dela ulertu hizkuntzen ez heriotza, ez bizitza, hiztun komunitateak beste elementu batzu ditu, trinkotzearenak, eta bar, orduan, gizarte politika egin behar du, hizkuntza politika, eta nolabait bestetik komunitate estrategiak behar ditugu, eta Euskara Batua etzen gizarte politika bat izan, ez da? Euskara Batua komunitate estrategia bat izan zen. Eta bar, biak behar ditugu, eta hori nik uste orain arte gure klase politikoak ez eskuin, ez eskerrekoek ez dutela ikusi, ez? Eta, hor, hainbat gauza daude zertzeko, gaur ez dauko gurtan denborarik, ez? Hezkuntzara jaitsi behar dugulako. Baina, binomio horretan, gizarte politikari dagokio batetik, lan eremuan momentu honetan egin behar dugu eskala handiko operazio bat. Demostratu du garela gai hezkuntzan horrelako alegina egiteko 40 urtetan, eta gizarte osoa ia dantzan jartzeko, hezkuntza euskaldunduz, momentu honetan lan eremuan, eta badakigu egiten, 25 urteko esperientzia daude, lan eremuan egin behar dugu eskala handiko uinaldi bat, eskala handiko operazio bat. Bestetik, aisialdi antolatuan edo hezkuntza ez formalaren mundu osoan futboletik ikasita, hau da, kiroletik ikasita, musika eskola, hor gertatzen den aurre eta gazten bizitzan gertatzen den, hain funtseskoa den guzti hortan egin behar dugu beste operazio nazional bat. Eta hori gure esku badago, eta hori ez da gainera inoren marra gorria, da guk ikusten ez dugun behar bezalako indarrez martxan jarri ez dugun beste barra berde bat. Edabideak ere aldatu behar ditugu, momentu garai batean edabideen apustua izan zen Euskal Telebista, hau da, jartzea telebista generalista bat, pentsatuz, 5 telebistatik bat euskaraz nola zen audientzia zuen, gaur egun hori ikaragarri fragmentatu da, eta beste matrize bat behar dugu euskal edabidegintza pentsatzeko, eta seguru asko intuizio nagusiak izan beharko du eskualdeko, osea, ez daukagula zera eginik, esparru handiko telebista eta komunikazioan, baina behar bada eskualdeen lidergo hartu dezakegula, ez? Eskualdeko komunikazio funtzioen lidergo hartu, eta bestea ere zaindu, baina ikusi nun jartzen ditugun gure balarik onenak eta nun jartzen ditugun bigarren malako balak. Eta gero, korpusean ere pentsatu behar dugu hainbat gauza, gero migrazioaren arreta linguistikoa sistematikoki antolatu dezakegu herri honetan, eta egin behar dugu, eta hizkuntza politikaren matrize berri bat pentsatu behar dugu, hori gobernuai eta eragile sozial handiei begira, baina baita ere bestetik hizkuntza komunitateko eragile autoantolatuei begira ere badaude etxeko lanak. Nik uste euskararen mugimendu zibil orain artekoa baino asko zabalago eta doinu berri bat duena ere behar duela datozen 20-30 urteko aro honek, bai? Eta hortarako izugarrizko mesedea egiten digula herri honetan orain arte eduki dugun zatiketa estrategiko ikaragarri hau gainditzeak, ez da? Ez bakarrik borroka armatua, ez armatua, baizik eta sektore batek esate zuen, instituzio publikoak ez zira legitimoak, orduan,
sektore handi batek esaten duen bitartean instituzio publikoak ez dira legitimoak eta poltronak direla eta eraitsi egin behar direla, gara hor ja elkarran asko zailtzen da. Osea, garai hori pasa dugu, uste dut beste onerako edo txarrerako, baina garai hori pasa dugu eta beste eszenario batean gaude, eta uste dut politika berritu batzuk egiteko aukera dugula. Zer pintatzen du guzti honetan? Hezkuntzak. Bueno, eta nire ustez, da, nire ustez hemen esaten ditugun gauzak, grabatuta daude hobeto, Euskaltzaindiatik hartu dugun nolabait esan da Euskararen datozen 30 urteko hildo politiko edo politiken hildo handiak edo pentsatzeko prozesu kolektibo bat. Eta, hemen esaten ari naizena, esan duana 10 minutuan, 2 orduan esan da dago PowerPointekin, eta, pixkat sistematikoago, eta ematen du, hainbat jenderekin konsultatzen ari gara, soziolinguistiekin, bestiekin, eta ematen du, izan litezkela, gero, beste kontua da bain prozesua alderdiekin, eta denbora bat emango du horrek. Hezkuntza da gure proposamen horretan 4 ardatz nagusitako bat. Daude 6 pauso arlo nagusi eta 4 jauzi arlo nagusi. Pausoak eta jauzia dira, nolabait esan da pausoetatik harago apustu instituzional bereziki eskala handikoa eskatzen duten arloak. Eta hezkuntza gure ustez horietako bat da. Hezkuntzan abiatzen gara afirmazio molesto xamar batetik, baina uste dut hemen ja nahiko sozializatuta dagoen afirmazio bat, ez? Eta da, gaur egungo euskal hezkuntzak D eredua erdigunean dela, ez naiz ari A ereduakin sartzen, beti sartzen gara zipakean A eredua behar bada, ez? D eredua erdigunean dugula, euskal hezkuntzak ez du lortzen, 21. mendean euskal hiztun osoak izango diren belaunaldiak sortzea. Oro har, Bakit, oinatin lortzen dela, ez dakit nun lortzen dela, eta eskola askotan minorie baten lortzen dela, baina oro har esan dezagun, euskal hezkuntzak D ereduak ez du lortzen, 21. mendean euskal hiztun osoak izango ziren belaunaldiak oro har sortzea. Hau esaten dut inolako kritizismori gabe, ze hiperkritikoa izatea oso peligrosoa da. Ez da hiperkritiko izate bat, lehenik egin behar dugulako 60 urte hauetako ibilbidea ikusita, da ikarrezko aitorpena euskal hezkuntzari. Eta euskal hezkuntzan milaka personek egin duten eta egiten ari zareten aleginari. Hori horrela utzita, baina irakurri egin behar dugu, ia danok dakiguna, ez? Hiztun osoak esan dut, zer dira hiztun osoak, ez da? Hiztun osoak nolabait formula ditzakegu, eta hortaz idatzi izan da, baina formula ditzakegu hiztun osoen kontzeptua, bizitzako funtzio guztiak. Funtzio formalak, informalak, funtzio jasoak, funtzio familiarak, bizitzako funtzio guztiak. Hizkuntza horretan gaitasun sistema osotua duen pertsona bat, eta bestetik hori egiteko motivazio sistema osotua duen pertsona bat. Erabilera aipatu ere ez dut egin, zetanok ari gara erabilerakin ja mantra bihurtu da, ez erabilera badator duzunean zuk motivazio sistema osotua eta gaitasun sistema osotua, hori da bata da kompetentzia, 3K, ez? Bata kompetentzia, beste bada kontzientzia, eta beste bada koherentzia. Koherentzia da, beraz erabiltzen dut. Nik funtzio guztiak ditut, motivazioa daukat, eta erabiltzen dut. Hori litzateke hiztun oso bat, zer gertatzen da? Soziolinguistikoak esaten du, hizkuntza baten osasuna, osasun soziolinguistikoa ez datza bere tamainan. Baizik eta bere hiztun osoen multzoaren tamainan, edo dinamikan. Hiztun osoen multzoaren dinamizazioan dago. Gu ari gara munduko hizkuntza askorekin, haien estrategiei buruz eta elkarrekin pentsatzen, eta hori da, dutela, igual izan handia, aukitxuak milioika dira,
hiztun osoen nukleorik ez dago. Eta 40 urtetan desagertu daitezke. Zen izan zen hemen gure apustua, hemen gure gurasoen apustua. Euskara Batua sortu zenean eta ikastolak sortu zituzten, zein zen intuizioa. Gu hiztun osoak izango ginela, hau da, gure bizitzako funtzio guztiak euskaraz kalitatez betetzeko mundu bat etorriko zela, ez zegoen, zan existitzen utopia bat zen. Baina hiztun osoak izango ginela eta jakina elementu motivazional hori ere tartean zala. Hemen egia da aipatu behar da zailtasun bat, ze aleman bat hiztun oso bat da, alemanieraz funtzio guztiak betetzeko gaitasun osoak dituelako, formaletatik informaletaraino, baina kalitatez, eta bestetik, alemaneaz bizitzeko motivazio bat duelako, eta alemana maiteko duelako, igual ez da kontziente ere, baina debekatzen baduti alemanez hitz egitea, edo joaten baldin bada estatu batu bat bizitzea, ikuiko du nostalgia eta aleman bat aurkitzen duenean alemanez hasiko zaio, hau da, motivazio iaia inkontzientea da, ez da. Gure kasua zertan da berezia, askotan, baina zertan da berezia honetan. Gu ez gara hiztun estandarrak, ez orain eta ez pixka batean izango ere euskaldunok, euskal hiztun kontzienteok, ez gara hiztun estandarrak ze zentzutan. Beti alegin plus bat dugu eta beharko dugu euskaraz natura bizi izateko. Orduan, pentsatu behar dugu, estandarra, hau da, Burgosen espainol bat hiztun estandar bada. Gasteizen ere, erdal hiztun bat, hiztun estandar bat da. Ni Gasteizen ez naiz hiztun estandar bat, ze oraintxe joango naiz tabernara, eta eskatuko dio, mesedez, zurito bat alkohol gabe, keme dizez? No, zurito, bueno, bai, osea, nik egunero egiten dut alegina, euskaldun ze izateko. Hori ez dugu bestatik galdu behar, hori datozen hamarkadetan ere hala izango da. Zer esan nahi du horrek? Bueno, gure hiztun kondizioak gauza ederra asko dituen moduan, alegin plus bat ere eskatzen duela, eta alegin plus bat gizarte hipermoderno honetan, etengabeko menuan eta errezena jotzera ohituta dagoen gizarte hipermoderno honetan, alegina egin behar da elikatu. Elika hitza, elika aditza, elikatzearen zerak, nolabait da, kontzeptu transversal bat, hiztun komunitate osoa gurutzatzen duena eskola eta ez eskola. Nik ez nuke nahi eskolari erantzukizun handiegia jartzea, askotan egiten dugun modua, gai guztietan, hori, zuek, ni baino beto dakizu, ez da? Maten du gizarteko gai guztiak hezkuntza konpondu behar dituela. Eta familia, eta ingurunea, eta familia handia, eta herriko erakunde sozialak, eta nik uste dut egin dugula dejazio bat, gauza askotan hizkuntza, eskolaren gainean, orduan, eskolari ere, eskatu behar zaio, eskatu altzaiona, ez da, orduan, zera horrekin izan da ere, eskolak badu hor, patata bero bat, ez da, ni baino beto dakizkizuen, eta hemen ez daukagu denborarik analizatzeko, ez da, hiztun kopuruak, eta gertatu zaiguna da, 60 urteko prozesu hauetan, honetan, nolabait, eta igual, hau nik esatea, euskaltzalei gotor moduan, pixkat zea lotza ematen di, baina azkar joan garela, oza, belaunaldi gutxitan egin nahi izan dugu, euskalduntze prozesua, eta honek eskatzen du, eta batez ere, ibili gara, kopuruetan, ez da, haber zenbat eskola de ereduan, haber zenbat egunkari, zenbat kopuruetan jarri dugu arreta handia, eta konturatu gara, honek pasadigula faktura bat, ez da. Faktura bat, eta gaude, ez dakit, ikuspuntu honetatik behiratuta, honenetik, hazkuntza krisi baten, edo gaude krisi zabalago baten. Dena den. Kontua ez da hemen problemak eta arazoak seinalatzea, baizik eta zer egin, ez da. Nagusiki, nik uste dut, gehiegi simplifikatzea da, eta barkatuko diazue, baina azken 40 urtetan eskolak egin duena euskararekin, izan da, bat, korpus bat eta gramatika bat erakutsi, euskara erakutsi, korpus eta gramatika bezala, eta bi, euskaraz egin behar dutela esan. Hau da, edo mezu, kontsigna, sermoi, nahi duzu modua esan,
danetatik eduki dezake pixka bat egin dugunak, baina hori egin dugu. Bai? Eman, eta eman, batetik konsigna moduko bat eman ikusi dutena, jode, sistemak, ze eskola sistema da, aur batentzat sistema da eskola, ez? Sistemak esaten dit euskaraz egin behar dudala, eta gero ematen dizkit erreminta batzuk euskaraz egiteko, ez? Baina abiatu garen afirmazioak dio, eta apur bat zehatzago esango dut, ez? Gaur egun euskal eskolak ez ditu ematen, 21. mendean euskal hiztun osoak izango direnak sortzeko, toain dator sustantiboa, baliabideak. Edo aski baliabide. Alderantziz esango dutu baina esaldia. Euskal hezkuntza sistemak deredu behar diren dela, ez du ematen aski baliabide, 21. mendean euskal hiztunak osoak izango direnak ezteko, ez. Zertaz ari gara baliabideak? Ematen ditu korpusesko baliabideak, erakusten du euskara, eta meritu handiz, eta zorionak. Eta ematen ditu, konsigna batzuk, eta mezu bat, eta bengain euskeraz. Baina, 21. mendean euskal hiztun osoak izateko, baliabide gehiago beharko ditugu, ez da. Batzuk, arrazoi bidezko baliabideak. Arrazoi bidezkoak, zergatik, zer nahi, ze, bai? Emoziozko baliabideak, bai? Jariotasunezko baliabideak, bai? Kultura baten kokatzeko kokapenezko baliabideak. Besteak beste, lau esan ditut, ezta? Hiruan simplifikatuko dut, ez? Eta pixkat, iruditze zaigu, eta ja pixkat tiroa markatzen hasteko, behintzat hobetu litekela 3 baliabide sortatan. Bata, arrazoi bidezko baliabidetan. Hau da, uste dugu gaur egun euskal hezkuntzan, da euskal hezkuntza, baita ere helduen alfabetatzea, eta beste prozesu batzuetan, baina bereziki euskal hezkuntzan, hizkuntzen arrazoi bidea landu behar dugula. Soziolinguistika, ekolinguistika, estatus formazioa. Ez da logikoa, ateratzea, 18 urterekin, ateratzen zaigu batxilergotik, pertsona bat, 100 teoria dakizkiena, matematikaz eta gizarteaz eta populazioaz, 100 teoria eta hizkuntzaren inguruko soziolinguistikaz ez daki ezer. Eta nun eta biziko denean, doanean gizarte batera, hizkuntza problematika bat erdigunean daukanean. Orduan, hor zerbait gaizki egin dugu. Bai? Eta egin dira gauzak, osea, orain dela 2 urte gure masterreko ikasle batzuk egin zuten ikerketa bat, gero saritua izan zena soziolinguistika zeatan, egin zuten, bildu dezagun soziolinguistika lantzeko euskal ikastetxetan edo ikastetxetik kanpo egiten den material guztia. Eta bildu zuten, da web horriaten dago, eta dira dozenaka ez, 100 sarrera ditugu. Osea, gauzak egiten dira. Ez dago antolatuta, ez? Eta, 18 urterekin gure ikasleak atera behar diela gizartera edo unibertsitatera, beste gauza asko dakizkiten bezala, hizkuntza problematikaz, minimo batzuk jakinda zer nondi datoz, zer gertatzen da bilinguismo kasuetan, zein dira euskaldun, 21. mendean euskaldun izatearen oinarriak eta gutxiengoak eta egia esan, gainera oso ikasgai polita izan diteke, eta ondo egiten denean, nik unibertsitatean probatu dut. Unibertsitateko lehen urtetan probatu dut, eta jendea gelditzen da, ostras, diga, ez no, inoizola ikusi. Eta munduan zein da gure lekua momentu enten. Momentu enten ez euskara munduan oso funtzio berezia betetzen ari da. Munduan euskara. Gertatu den zirkustantzia batzu batek, eta azken 50 urteetan hau egin duten ia bakarrak izan garelako. Bakarretakoak, baina katalanak eta beste katalanek hizkuntza latinoa izanik beste abantaila batzu zituzten, Israelek estatu bat du eta beste historia bada, baina bakarretakoak izan gara, munduan funtzio bat dugu eta betetzen ari gara. Hori eta beste 1000 gauza transmititu behar direnak, arrazoi bidearen ikuspuntu honetatik, ez da. Bigarrenik, hornek lotura du hiztun osoen gaitasunarekin, ez? Eta hau,
gai zaila da, eta labur esan beharko dut ez, hizkuntza formalerako gaitu gara eta gaitu ditugu, nolabait gaitzen ditugu gure gutxi edo gure ikasleak, baina likidoak ez egiten dugu hizkuntzaren adierazkortasunaren, hizkuntzaren espresio potentziaren aldetik. Eta hizkuntza batek espresio potentzia bat behar du. Bestela, ezin dugu ibili beti 2000 hitzekin bueltaka da, zerbait potentia esan behar dugunean beste hizkuntzara pasa, eta hor likidoa galtzen dugu, besteak beste, momentu honetan gazte eta aurra askori, euskarak ez dielako ematen, gaztelerak ematen dien gaitasun espresioa, eta hor daukagu itxaso oso bat lantzeko. Bakit hau zaila dela, ez dut listoia oso goian jarri nahi, hizkuntza prozesuak zaila direla, baina, esan dut, arrazoi bidearen lanketa, espresioaren potentziaren lanketa, eta hirugarrenik kulturgintzan txertatzea, hemen Ibaik esan duenarekin lotzen dut pixka bat esan nahiko nukena, ez da. Gehiek, nik uste dut, pixkat mundutik begiratuta, euskarak egin duen ibilbidea, izan da meritu handikoa, baina nahiko hizkuntza zentrista. Hau da, euskaraz zen bitartean, kontua da dena euskaraz egitea, eta hizkuntza bakarrik zen zera, ez bakarrik, baina hizkuntza zen nagusiki transmititu behar genuena, ez. Eta behar bada, gutxiegi ohartu gara euskaltasuna kultur fluxu zabalago bat dela. Euskaltasuna da euskara, eta euskararen inguruko euskal komunitatearen ibilbidearen emaitza, ibilbidearen emaria, da kultura bat eta kulturgintza bat, ez? Kultura bat datorrena eta ezagutu behar duguna, norgaren jakiteko, eta bestetik kulturgintza bat, ez? Gintza bat egiten ari den kultura bat, ez? Eta hor txertatzen den ikasleak, iratxe den hildotik, hor txertatzen den ikasleak ukitzen du benetan euskaraz izateko motivazio, euskaraz bizitzeko motivazio osoa, ez? Egin ditugu gauzak, eta egiten ari zaretea gauzak, eta seguru eta merito handikoak, baina oro har esan dezagun sistematikoki ez dugula antolatu, ikasleak euskal kulturgintza baten txertatzeko modurik euskal hezkuntzan. Hiru etxeko lan horiek behintzat baditugu, ez? Eta sistematikoki esaten dut, eta uste dut egin dezakegula, hau da. Baditugu erakundeak, baditugu sareak, baditugu biderkatze elementuak, eta uste dut ja momentua dela hasteko sistematikoki antolatzen arrazoi bidearen lanketa, zer egin behar du soziolinguistikarekin kurrikulum osoan, zer egin behar dugu euskal kulturarekin kurrikulum osoan, eta hirugarrena onartzen dut zailagoa dela, eta honetaren ni banabil mintzolatik euskalgintzan, euskaltzaindian honetan ez, adierazkortasuna, hizkera informalaren adierazkortasuna nola arraio landu dezakegu, oro har gizartean, eta bereziki hezkuntzan jakinda berez pixkat kontra natura dela. Ari gara leku formal baten landu nahirik hizkera informal bat, baina hor gero igual galderetan ateatzen bada zerbait esango dugu. Uste dut hiru hauetan horlako hitzaldietan gauzak esateaz gain egin dezakegula, eta zerbait ja badakit egiten ari garela, sistematikoki abordatu gauza hauek. Eta sistematikoki abordatzea da besteak beste biderkatze aparatuak, biderkatze artefaktuak sortzea. Zezen nahi du biderkatze artefaktuak? Historian ere hala da. Danok ari zarete historia ematen da. Historia ematen da ikustupegi jakin bat, erdi aro ilun hori tarte, bi aro argitzuren tartean dagoena, eta gero Frantziako irautzak ekarri zuen ilustrazioa. Hori da, nire ustez, ja paradigma okerra, erdi aroa askoz apalago aztertu behar dugu, eta ilustrazioa askoz, baina, nire ustez ikuspegi okerra, baina, beste historia off the record. Baina, zergatik ematen dugu horrela historia berzio horrekin? Daudelako biderkatze aparato batzuk, daude historialariak aztertu dutenak hori, beti gerra irabazten dute, eta orduan gerra burgesiak irabazi zuen, orduan Frantziako irautza eta ilustrazioa da la letxe, baina hori nola transmititzen da? Transmititzen da gero historialari adituek fakultateetan, unibertsitateak, eta poliki-poliki dago gradazio bat,
iritsi arte ikastolako edo eskolako irakaslearen gana. Gradazio hori antolatu behar dugu euskal kulturan eta soziolinguistikan. Egiten ari gara gauza, nik uste bai, nik ezagutzen duen aldetik pertsonalki, ez? Aurten hasi gara, edo hasiko gara, edo entxeazteko gara, Begoñaren eta laguntzarekin, soziolinguistika klusterra erekin eta gure parte hartze txikiago batekin lan hau egiten, eta da, goazen dokumentu bat lantzera, euskal kurrikulen, gure hezkuntzako kurrikularen barruan, soziolinguistika sistematikoki lantzeko kurrikulum bat lantzera. Azpi kurrikulum bat, soziolinguistikan ze jarrera, ze kompetentzia gaitasun eta ze eduki landuko ditugun, nola banatuko ditugun kursuz-kursu. Hori egiten duzunean gero egin behar duzu. Bale, badukezu, hau da egin nahi duguna. Baina egin behar duzu, gradazioa. Ez egin behar duzuna da, mailakatzea. Lehenbizi, 20 pertsonako oso ondo jakin behar dute, eta 20 pertsona horiek 100 pertsona landu behar dituzte, eta gero, irale baten bidez, o irale biderkatuaren bidez, joan behar dugu, 10 urtetan, komunitate osora, trasladatzen material horiek eta egiteko gaitasun horiek, ez da? Kulturgintzan beste, kulturgintzan momentu honetan guk sortu berri dugu euskal kulturaren eragiletza masterra. 20 pertsona apuntatu dira. Claro, master batek 7.000 euro balio du. Bai? Baina 20 pertsona horiek ari dira lantzen, uste dut inoiz egin ez den bezala, bai? Ari dira lantzen, soziolinguistika, Txepetx, Fishman, bestea, Josu Zera, orain landu dituzte Barandiaranen ikuspegia euskal etnografiaz eta euskal kulturgintzaz, eta gero Jose Azurmendiren ikuspegia falta izan zaigunaz, eta gero hasi dira pizkundeak, bi pizkunde horiek sakonki lantzen duela gutxi atea den tesi doktoral zoragarri baten bidez, eta gero adarrezahar landuko dituzte zer gertatzen da dantzan. Nundi dator euskal dantza? Zer gertatzen da eta nora doa euskal dantza? Kantagintza, zer gertatzen da? Nundi dator euskal kantagintza? Edo musikagintza osoa? Nun dago eta nora doa? Eta gero bigarren modulo batean, oingoa zen hezkuntzara. Zer egin daiteke dantzarekin hezkuntza? Apostu egingo dugu dantzaren, dantza, bakizu zer den dantza gizakiarentzat. Begiratu kultura guztiak, zer izan den dantza gizakiarentzat. Egin behar dugu zerbait serioa honetan gure kurrikulunean? Ez dakit, nik ez daukat orain erantzuna. Baina esploratu behar zagun segirio. Eta esploratu eta gero, egin behar dugu jendea formatu, eta jendea formatu eta gero, hoiek irakasleak formatu, eta irakasleak, uste dut egin ditzakegula horrelako gauzak, ez hasi behar dugu horretatik, artefaktu txikiak sortzetik, eta ze bestela pasa dezaku beste 20 urte, esan ez, nik gaur entzun dituan gauza batzuk ere oso ezagunak izaizki, nik 13 urte, oain dela 13 urte hori idatzi nian, baina han gelditzen, egin orkestik irakurtzen, hola ezin dugu jarraitu, ez da? Orduan, nik uste horretara gaudela. Baditugula erakundeak, baditugu pertsona konprometituak erakundetan, eskoletan, uste dut ordenatu egin behar dugula, antolatu egin behar dugula honetarako, eta serio hasi, ez? Bukatzen dut, igual listoia altu xamar jarriz, ez? Baina, pixkatu euskararen etorkizunari, 30 urteko bizioari begira, lan eremuan eta izialdi antolatuan, listoia altu xamar jartzera goazen moduan, altu da, altu. Osea, esatea, orain arte lan eremuan egin dugu hau, orain nahi dugu urrengo urtetan egitea hau, eta 10 urtetan eta 20 urtetan hau. Eta zenbakiekin. Hezkuntzan ere uste dut, segurasko gutxienez beharko dela. Batetik berpentsatze bat, bai? D ereduaren berpentsatze bat, berpentsatze orokor bat, helburuak ez badia lortzen, ez dira lortzen, eta orduan berpentsatu egin behar dugu. Uste dut taldekatzeen meloia ere iriki behar dugula, nik ez daukat erantzunik, baina galderak bai. Taldekatzei buruz. Eta ikusten dut, leku askotan, sentitzen dut, baina ez du funtzionatzen. Taldekatzearen sistemak ez du funtzionatzen. Eta behar dugu, nolabait euskal hiztun batzuk behintzat, euskal hiztun sendoak izango direnak,
Orduan, nik ez daukat erantzuna, baina galdera bai, taldekatzeak berpentsatu behar ditugu. Baina importanteena, zerbait serio egin nahi badugu, iruditzen zait datozen 10 urtetan Euskal irakaslegoaren 80%ak beharko duela birmoldaketa sakon bat. Eta ez irale bider 2, baizik irale bider 20. Hori zenbat diru da? Behar bada asko. Gobernu batzuentzat gutxi eta hezkuntza sail batentzat asko. Baina beharko dugu serio hartu hau. Osea, uste dut datozen 10 urtetan biderkatu behar dugula, edo ez bider baizik, bi edo berriru, egin beharko dugula ditugun irakasleen formazio guneak. Orduan, aprobetxatu izan behar dutela, nik dei hori egingo nuke, uste dut txipa jarri behar dugula gauzak ez zela guk espero genituen nahi genuen moduan, eta behar dugula rekonbertsio bat, eta azteko geure buruen rekonbertsio bat, ez? Zein den euskararekin eduki behar dugun diskurtsoa, zein sentipen mota landu behar dugun, eta gero, hemen ikusten ditut lagun batzuk eta eta beste hainbat lotura ere badeitu, euskarak segurazko etorkizunean lotuko dugu gehiago komunitate bizitza batekin, eta, uste dut gauza asko daudela transmititzeko, eta hemen ez nituzkenik ondo esango, baina, hala iruditzen zait, badugula zeregina, atsegina dela, hainbeste jendeen artean gauza hauek kontatu ahal izatea. Nire pena da, azken aldian gauza asko lantzen ari garen, ez ohitu naizela denbora asko edukitzen gauzak kontatzeko, eta denbora laburrean beti gutximatizatzen duzu, eta hanka sartzeko aukera ere gehiago izaten da, ez? Baina, ez dakit, nola da denboraz? Bukatzea? Bale. La verdad, tekin. Bale.